Eman behar dituzu amatok. Joder! Edo eror. Bota hauekin? Garri, a ver. Erorik gabe edo eror. Edo, iten badut ziozer zailago? Lepoan jarri baloia? Lepoan jarri baloia adibidez? Bai? Eskurik gabe. Eskurik gabe? Aitzakiak. Ai, erakera bat? Aitzakiak. Eskemasia. Ai. Garri. No. Erraxa da. Ibarra zailago. Saienera, Jokalda. Es que bota egin horrela.